Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Errotxapeara hurbildu da. Bertan, Ekaitz Tanorekin elkartu gara, eta berak erakutsiko dizkigu inguruak. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Edu Zelaieta elkarrizketatuko du. Eta gaurko gazteratu saioan Errotxapeara hurbildu gara, goiz honetan, bertan Ekaitz Tanorekin elkartu gara. Egun honek Ekaitz. Keixo. Bueno, hasteko, konta iguzu, zertan zabiltzan momentu hauetan? Momentu honetan nago ikasten, proyectos de construcción, bertan txantrean, Virgen del Caminon. Eta duela 2 urte hasi nintzen eta falta zait urte bat bukatzeko eta gero praktiketara. Ederki, saioari hasiera eman behar diogu. Lehenik eta behin Errotxapearen inguruko informazio orokorra eskatu behar dizugu. Non aurkitzen da Errotxapea? Errotxapea aurkitzen da Alde Zaharretatik oso gertu, Ansoain eta San Jorge artean. Eta biztanleari dagokionez, zenbat pertsona bizi dira bertan, gutxi gora bera? 20.000, ni ikusi dudan azken aldian, 20.000 izan ziren. Eta hauetatik gazteak, zenbat izango ziren gutxi gora bera? Orain familia asko etortzen ari dira honetara eta gazte gehiago gara. Eta Errotxapeak kaleko bizi handia badu? Bai, kaleko bizi handia du. Ni uste jaietan eta evento sozialetan eta horretarako gauzetan gehiengo gazteak pina bat egiten dugu. Eta bertan auzoan ze hizkuntzetan solasten zarete? Normalean izaten da erderaz, baina Iruñeko alde guztitan bezala, ni uste. Ez dago ondo, euskara gehiago hitz egin behar genuen, baina erderaz izaten da beti, kuadrilletan eta... Eta baditugu espazioak edo momentuak zeinetan euskaraz solasten algaren? Ni uste orain ez. Dira momentuak, esaten badugu orain hitz egiteko euskaraz, hitz egin aldugu, baina ez da normalena. Eta beti ere badugu Chill Mafiaren kontzertua, zeinetan letra kantatuz pixkat euskainol egiten dugu, ez? Denak bezala. Orain gaiaz pixkat aldatzen, bertako haur eta gazteek non ikasteko aukera dute eta zein izaten da ikaste prozesua? Beti hasten gara primariarekin eta primaria bertan ni ikasi nuen eta nire lagun guztiak, denak auzokoak ikasi genuen Patxi Larraintzen, euskaraz. Dagoela hemendikan 15 minututara beste puntan, eta gero la ESO sartzekon, atera bat zara. Ez dago eredua. Bai, atera bat zara, baina ez asko. 15 minututara, 2 urdanara, ni eta nire laguna joan ginen ona, baina bestela beste institutotara joan alzara. Eta behin, bigarren DBH derrigorrezko ikasketak egin ondoren edo batxillergoa egin ondoren, formakuntza profesionalen bat egin nahi baduzu, hemen badugu aukeraren bat? Errotxapean bertan ez, baina dituzu beste auzotan aukerak. Bai, aukera asko eta ni uste ez dala inporta hemen ez egotea zeren eta oso gertu daude beste lekuetatik. Belaunaldiaren arabera izaten da unitzetan, zure kasuan, zera ikusi duzuna gehien gazteek, zautatu duzue formakuntza profesionalak, unibertsitateara joatea? Izan behar nuen, gehienak uste dut FPA hartu dutela, zeren orain gogor
Jo du, baina baita daude batxilergoa eta uni egiten dutenak baita. Da agian 50-50. Eta hizkuntz ereduetan, zuk eran duzu zure kasuan lehen hezkuntza euskaraz egin zenuela, Bai. baina auzoan zera ikusten duzuena? Gurasoek zein da hizkuntz ereduetan gehien hautatzen dutena? Ni uste euskeraz. Dago beste leku bat erderaz egiten dena, baina ez da normalena. Normalena da egitea hizkuntzak euskeraz. Eta lan eskaintzari dagokionez, bertako gazteek baduzue lan aukerak? Bai, ni uste baietz. Errotxapeatik kanpo eta bertan baita ni uste aukera mordak daudela. Eta zela mota aurkitzeko aukera dituzue? Ni uste ohikoenak dira Mercadonan edo Eroskin lan egitea, da gehienak hor botatzen dugun kurrikula lehen aldian eta da solicitagoena. Eta kirol kultura arloan zaukerak ematen ditugu auzoak? Denetariko aukera, ni uste. Ni txikitatik egin nuen futbola, Errotxapean, eta 12 urtera arte egin nuen eta ez dut izan problemarik. Baina beste kiroletan eta hori egiteko... Adibidez, dantza taldeak, kultura arloan dantza taldeak ere baitugu? Lagun asko egin dute dantza, eta oraindik segitzen dute dantzan, eta problemi gabe hemen alda egin. Eta adibidez, kirol arloan ere bai, kirolguneak baditugu, gimnasioak, erantako lekuak? Bai, Patxilarraintzaren ondoan dago kiroldegi bat, eta bertan egin aldira bai, baloncesto, futbola, eta hainbat kirol hokei, adibidez. Orain, aisialdira pasatuko gara, eta honekin lotuta ere bai zerbait galdetu behar dizut. Bueno, orokorrean, nola ematen duzu bertako gazteek aisialdia? Ba, gehienek, kuadrilla gehienek geratzea arratsalden, lana eta gero pote bat hartzeko edo zein tabernetan edo batzutan jateko urara, hemen dagoela ibaia, ondoan, eta poco más. Erraten zuen arira, Patxilerraintzareko kirol zentroa edo kirolgunea baduzue. Aisialdian, zure inguruan ikusten zuen jendeak ere kirola egiten duela? Ni uste, beste urtean baino gutxiago, baina bai egiten da. Orain dago dena, ez dago ez temporadarik, ez da ezer, ni uste ez dutela egiten hainbeste. Baina gero ateratzen eta hori ni uste kaloriak kematzen dutela. Detxibara dira, ez? Bai. Eta bestagun batean abidez, ze ohitura izaten duzue? Geratzen gara lehendik Errotxapean, eta 15 minutotan gaude Alde Zaharrean. Edo baita ere beste auzotara joan nahi badugu joaten gara. Baina normalan izaten da atera Alde Zaharrera eta hortik ja potio egin 10:00-tatik aurrera joan Alde Zaharrera eta hemen bertan ja faldu eta gero igo. Orduan hemen gehien gustoko duzuena, bestaz benpin, Alde Zaharrekoa da, ez? Bai. Da normalena da eta emaz bihatzen zaigu oso gertu eta... Zuen girokoa ere bai, ez? Bai, betiko jendea da, orduan... Pixkat giro herrikoia bezala? Herrikoia do... Ez dakit herrikoak horrela diren, baina ni uste baietz. Beti da jende berbera, ambiente berbera, zaigu asko gustatzen burbujatik ateratzea, la verdad. Orain harremanetara pasatuko gara, nola suertatzen dira auzotarren arteko harremanak? Adibidez Errotxapean harremanak txikitatik egoten dira, nik nire kuadrilla eta lagunek duela ia 16 urte daukat ja kuadrilla moldatua eta Errotxapean baita ere kuadrilla guztiak ja
ezagutzen dira duela ja. Orduan, antolamendua pixkat adinaren araberako Bai, adinaren arabera. eskolan ezagutzen duzuen lagunak. Bai, Gero igual fitxaketeren bat egiten da, ez? bai, Nonbait? Merkatuan beste auzokoetak. Bai. Hoi da. Eta geografikoki bertze ze lekutako jendearekin harremantzen da, Errotxatarra? Ni uste denetik. Adibidez ez, baina ni uste gehiena txantreakoak, Errotxapea oso giro berbera edo ia berbera egiten dutela. Zeren baita ateratzen dira Alde Zaharrera edo eratzen dira hemen gu bezala, baina ez dugu problemarik auzoekin. Bueno, erran duzu, elkartzen zaretela, Errotxapeako gazteak, baino errango zenuk ere elkartasuna badagoela? Bai, ni uste baietz. Elkartasun asko. Gara pina bat bezala eta festetan eta hori notatzen da dena juntu lan egiten dutela lan. Eta ze giza mugimendu aurkitzen ditu, bai gazte mugimenduak, bai erran bezala giza mugimenduak, hemen Errotxapean? Bai, potentena dira GKS eta Ernai, eta bertan ja hor egoten diren GKS-en Itaian eta Ernai talde feministan, eta hori, baina horiek bi izaten dira garrantzitsuenak. Eta arlo sozialeko ze elkarte baitugu? Peña asko daude, bertan peña asko daude eta egiten dute normalean janari eta hori egiteko puntu garrantzitsu bat da auzoan. Gazte guztiak egoten dira ez peña baten edo besten, baina denak daude batekin. Eta gaztetxea badugu? Ez, duela urte bat, más o menos bota egin zuten, derribatu egin zuten, eta duela urte bat ja ez dugula. Orain, aldarrikapenekin hasiko gara, baina lehenengo galdera, zure ustez, momentu hauetan, zeintzuk dira gazteek orokorrean dituzuen kezka nagusiak? Ni uste dut diruaren igokera, dela gauza garrantzitsu bat, orain bertan, gasolina, janariak eta hainbeste gauzak bere dirua igo duela eta hori gaztei ukitzen zaigu zeren ez daukagu diru asko eta gasolinarekin adibidez kotxea hartzeko eta hori gutada bat da. Inflazioa, Bai, agian ere bai emanzipazioa, zure kabuz bizitzeko aukera? Baita etxeak, etxean bakarrik edo beste lagunekin edo jendeekin bizitzeko baita igo dute, bai. Eta, ni oraindik aitarekin bizi naiz, baina beste lagunek izan aldute problemak eta daude hor bilatzen. Eta orain kontzientziazioaren inguruan galdera pare bat, alde batetik aldaketa klimatikoaren inguruan, bertzetik genero berdintasunaren inguruan. Zure inguruan ikusten duzu gazteek eta gizarteak orokorrean ere baduzuela ardura inguru giroa zaintzaren alde? Ni uste ez hainbeste. Inporta zaigu, baina ez dugu asko egiten horri buruz. Ni uste, ez dugula multinazionalekin eta horri ez dugula asko aldatzen zeren multinazionalek egiten duten nahi dutena eta guk hortan ez dugu poterea. Baina bai inporta zaigu eta planeta pizkanaka apurtzen ari da eta da pena bat. Badugu mugimenduren bat gai hau jorratzen duena? Zeharski mugimendu bat ez, baina bai mugimendu asko ematen ari diote inportantzia edo garrantzitsua, baina ez dago mugimendu zehazki horretarako. Modu zeharkako batean bai lantzen dute, ez? Bai lantzen dute. Eta genero berdintasunaren inguruan, ze ikuspegi duzue gazteek? Gutxinaka lortzen ari da gure aitak eta amonak eta aitonak lortu ez dutenak.
eta ni uste pizkanaka lortzen ari da bi generoak berdinak izatea. Gai hau ateratzen da lagunen arteko solasaldietan? Bai, bestea baino gai rekurrentea da. Eta zure ustez, zen puntutan dago egoera hau? Ni uste oraindik lantzeko falta dela asko, baina gutxinaka lortzen ari dugu hori ez izatea hain bretxa botola eta ilusioarekin hartzeko. Dena Bai, parekatzen bai. ari da, ikusten zu poliki, ez? Bai, baina oraindik asko falta da. Atortxun adibidez pintxazo asko egon ziren eta agresio asko eta hori todo bat da. Horrelako giroetan ere bai, Horrelako kontuak ematea. festetako giroetan oraindik gertatzen da. Bueno, orain gai xamurrago batera pasatuko gara, errotxapera itzuliko gara berriz ere. Zure ustez, zeintzuk dira errotxapeako zure auzoko txokorik politenak? Txokorik politenak? Ni uste ibai ondoan dagoen pasabidea. Bueno, bizitatu alduzu eta ikusi dagoela vegetazioz beteta eta oso polita dela. Polita, bai, moskitoz beteta ere bai. Moskitoz beteta ere bai. Urteko egun seinalatuak, zeintzuk dira? Ni uste dago ilusio gehien hartzen dudana da izaten dira errotxapeko jaiak. Ni uste finde hori, asteazkenetik igandera izango zirela egun seinalatuenak. Eta kanpoko bateri kontatu behar bazenioke errotxaperen inguruan kontu eman dadin zein den duen xarma, zer errango zenioke? Oso giro ona dagoela. Bai gazteak eta ez dela sentituko kanpoko bat bezala, zeren eta hemen akogitzen dugu denak. Eta lagun bateri egun bateko plan bat proposatu behar bazenioke, bertan inguruan pasatzeko, zen izango zen? Paseo bat ibaitik, esan du txokopolitenak dela, nire ustez, txokopolitenak daudela ibai ondoan, emango nion paseo bat hortikan. Daudela Runako parkeak, baita Arantzadi dagoela nire ondoan orain, eta hainbat parke bizitatzeko, eta gero denbora geratzen bazen, igo Aldezarrera. Ez dago aizki. Bueno, orain bai elkarrizetari amaiera emateko, eta zuri ekaitz pixkatu ebekisago ezagutzeko, galdera motxo batzuk egin barrizkizut. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, bidaiatzea gustoko dut. Eta ze lekutan egon zara? Aurten egon naiz kruzero batean Mediterraneotatik. Egon izan naiz hainbat herrialdetatik eta esperientzia hona izan da, zeren ez du nuen kruzero baten inoiz egon eta la verdad que esperientzia oso ona, errepikatzeko modukoa bai. Eta zer herrialdetara joatea gustatuko litzaizuke etorkizunean? Esateagatik Japon edo Txina edo Estatu Batuak izango ziren hiru leku oso interesgarriak ikusteko. Baina ez dut uste a corto plazo gertatuko dela. Esperantza hor egon bada da. Bai, esperantza beti hor egoten da. Mendia edo hondartza nahiago? Beti esaten dut mendia, baina beti bukatzen dut... Hondartzan. Bai, beti, hondartza. Baina egun oso bat egoteko mendia, baina ordu batzuk egoteko hondartza. Herria edo hiria? Hiria, seguru. Zalantzari gabe. Eske naiz oso kosmopolita. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Ni uste bai, azkenean poza, da egoten zaren lekuan eta jendea, baina garrantzitsua da nahi duzu lekuan egotea. Lasai eta ongi egoteko egoera bat? Bai, egotea bakarrika, musikarekin eta bakarrik.
Beno, Ekaitz, mila esker gaurkoan gazteratu saioan Errotxapeko ateak irekitzagatik, eta, bueno, bertze bat arte, ongi segi. Berdin, eskerrik asko. Kaixo Edu, zer moduz? Egunon, ongi gaude. Bueno, zu mamia kolektiboko kidea zara, ez da beraz konta eguzu, azaldu dezakezu pixka bat zer den mamia kolektibo hau? Bai, bueno, mamia kolektiboa bada 6 pertsonak osatzen dugun kolektibo bat, bere epizentroa edo bere erdigunea Gasteizen duena, eta berez pandemia betean edo, ez? Sortu zena, 2021ko otsailean egin zen Toparaba izeneko ekitaldi batetik abiatuta, eta gero hortik, finantziazio bat lortuta, proiektu bat aurrera ateratzea lortu genuen. Eta nola izan zen pandemia erdian horrelako proiektu bat aurrera ateratzea? Bai, bueno, aurrera ateratako proiektu horren izena da Ogiak hizketan baleki, eta horretan, bueno, sustatzaile nagusi bat egon da horren guztiaren atzetik, Txema Ramirez de la Piscina izan da. Orduan, berak bazuen ideia bat, berak ordurako ja 2 pertsona, gero kolektiboan sartuko ziren 2 pertsona, Josune eta Ander, arrantzatuak zituen, inguratuak, nolabait ere, eta gero Toparaba izeneko sortzaileen arteko topagune horretan edo, beste 2 arrain lortu zituen, nintzen horietako bat, Amoa Gustora irentsita, eta gero baita ere artista plastikoa den Irantzulekue. Eta azkenik eta 6garrena, antzerki eta performance mundutik datorren Marina Suarez. Beraz, esan bezala Txema izan zen sustatzailea lehenagotik, egia da proiektu honetan, eta igual horren aukera izango dugu, ez? Hitz egiteko, hemen bada hainbat ari, hainbat disiplina, ez? Bateratzen, elkartzen dituen proiektu bat, baina Txemak hartu zuen ideia, Ander Gondrak, lehen aipatutako Anderrek, orain dela 3 urte Gasteizen, egin zuten erakusketa batean oinarrituta, ez? Bueno, gero galdetuko dizut Ogiak hizketan baleki proiektu horren inguruan, baina ze asmorekin esango zenuke sortu zela mamia kolektiboa? Bai, mamia kolektiboa lehenik eta behin disiplinarteko kolektiboa da, eta hori da, nik esango nuke, sor marka bat, ez? Gure berezko marka bat. Dagoeneko ari batzuk edo sartzelada batzuk aipatu ditut, badira 2 pertsona, Josune Belez Mendizabal eta Marina Suarez, gehien bat antzerki mundutik datozenak, baina egia da, antzerki mundu esan dezagun performatiboa, Josune bera ere kazetaria izana da, eta duela gutxi arte horretan ere jardun izan du. Gero badugu esate baterako Ander, historialaria, antropologoa, editorial batera aurrera ematen duena. Gero Txema bera dugu, Txema, oen dela ezen beste erretiratu berria jubilatua, kazetaritza unibertsitatean, komunikabidez, Leioako fakultatean ibili da, berare kazetari izan da, eta kazetaritza ikerketa eta hendik erolako saltzetan ere badabil. Eta gero beste alde batetik, badugu Irantzulekue, artista plastikoa, artista plastikoen barruan hainbat gauza egiten dituenak, behar bada, nahiko ezaguna izan daiteke muralengatik eta horrelako herri proiektuengatik, eta gero nire kasuan, ni neu, gehien bat kasu honetan literaturatik natorrena, nahiz eta, ni ere bine zen musikariekin, Ugaldekoak esate baterako proiektu hortan, eta literaturaz gain, eta literatura barruan ere urduri samarrezaki, helduentzat, aurrentzat, irakasleare banaiz. Beraz, hane ikusten duzen moduan, bagara 6 pertsonak osatzen duen kolektibo bat, disiplinartekoa, baina gero egia da, bakoitza ere
pertsona bakar bat hartuta, nekez, esartzen edo ematen aldiogula sormenaren aldetik, etiketa bakar bat, eta, hori oso aberasgarria da, baina egia da gero kolektiboaren barruan, hori guztia ongi uztartu behar dela, Eta, orain bai, Ogiak Hizketan Baleki proiektu hori, zer da, zertan datza proiektu hau? Bai, modu laburrean esaten saiatuko naiz, pentsa, dagoeneko azaldu dituguna kontuan hartuta eta sormena zari garen urrian, prozesua hitz egitea oso pertinentea da, oso egokia da. Berez bada pasarte historiko bat, lehenbiziko karlistaldian gertatua, Gasteizen kasu honetan, 1855-1856ko negu, kronikek esaten dutenaren arabera, benetan gordin, krudel eta lazartan, eta hor oso importantea da testu ingurua, Xabia puntua historikoa da, baina gero guk egin duguna izan da artea, eta artea esan edut artistikoa, fikzioaren, eta horrelako lizentziak hartu ditugula, Bai lehenik eta ben, pasarte historikotik abiatzeko, eta guk nahi bezala fikzionatzeko, eta gero are gehiago fikzio horretan ere elementu performatiboak sartzeko. Bestela esateko, gutxi gora bera nahi izan duguna egin dugu, Hainbat gogoeta eta hainbat kontu eta plazer estetiko partekatuta, Pentsa, garai hartan, 4 hilabeteko epe batean, karlistaldiaren, beraz, gerra baten, gerrak zoritxarrez, ez dira gaur egungo kontu ez, eta beti egon dira gerrak, ikusiko dugun ez baitere gerrari gabeko mundu bat, ez dakit. Gerra baten testuingurua, Gasteize txiki hartan, 10.000 biztanle zeuden, eta gerragatik, halako batean, Gasteizek hartu zituen 20.000 soldadu. Alegia, orduan zegoen biztanleriaren halako bi. Pentsasazu, horrelako hiri batean, garai hartan, horrek zekarri zuen, hornikuntza falta, gero sekulako higiene eta osasun arazoak, orduan ere epidemia eta pandemiak egon ziren, pentsa, oso guen, pandemia, gondik ere pandemian gaude, baina beste garai batean, eta esate baterako Ukrainiako gerraren hotxak, orduan, biak ere nola uztartzen dira horrez, eta testuinguru ikaragarri latz horretan, badago pertsonaje bat, zenbat dokumentazio gutxi baina utzi duena, eta egia esaniko pasarte ezezaguna. Eta da, Jose Belosegi barkatu, haukin Gasteiztarra, epaitu egiten dute, bera karlista zen, argi dago, guretzako gehiagin interesatu, karlista liberala edo, baizik eta pasartea bera ezagutzea, eta gerotik aurrera, fikzionatzea edo artearen eremura ekartzea, eta ura harrapatua izan zen, torturatua eta garrote bilean hile egin zuten. Bai Jose bera eta bai haren laguntzaile bat, zergatik eta hemen dator, mamia, hain zuzen ere, 1.500 soldadu ingeles pozoitzeagatik. Gero, honek olako titular borobil eta handiak eman ditu, gure inguruko prentsa hegemonikoan, eta, besteak beste irakurri izan dugu, que el mayor asesino en serie de la historia era Parradero y era Alavés. Hau da benetako titular bat oso ezaguna den komunikabide profesional batean, Orduan, guk sakondu dugu historia hortan, baina, pixka bat, historiatik, nolabait ere, fikziora ekarrita, ni neu adibidez joan nintzen Arabako artxibategi historikora, txemaketan derrekamandako pista horiekin, eta uhartu nintzen, 7-8 orrialdeko dokumentu hartan, Jose Belosegiren zer hartan, agertzen zela, hola iskin batean, Josefa de Mujika, haren emaztea, eta orduan, horri torri zen lehenbiziko irauli edo aldaketa handia, eta orduan, obra honetan ere, pentsatu genuen, Jose Belosegiren ikuspegitik kontatu beharrean, askoz ere gutxiago genekiela Josefa de Mujikari. Eta orduan, oso galdera eragileak, eta sormenen aldetik, kasik interesgarriagoak. Ezer gutxi genekien, Jose Belosegi buruz, baina ezertxo ere ez,
askotan gertatzen den modua, ez? Emakumea gizona, Josefa de Mujikaren inguruan. Nor izan zen? Zergatik agertzen zen paper distin batean, ez? Metafora berari oso handia zen, ez? Gizonak behintzat utzia zuen bere testamentua, baina emakumeari eskenekin ez zertaran horrek ematen zegoen aukera handia pertsonaia guk geuk eraikitzeko. Eta hori egin genuen, lehenbizi hasierako gidoi baten bitartez, eta gero irantzuk eta ikusentzunezko bat antolatu zuen, eta gero Josunek eta Marinak, lan performatibo, eta antzerki lan hori egin zuten, eta Josune bera bihurtu da, Josefa de Mujika naiz eta keinu nabarmen batzuk egiten dizkion 21. mendeko Josune Belez de Mendizabali. Eta zuen asmoa orain zein da, behin proiektu hau sortu duzuela, orain proiektu honekin ari zarete edo pentsatu duzue beste motatako proiekturen bat sortzea edo hori zein da zuen asmoa orain? Bai, hau aurreko urtean izan zen, diru bat izan genuen sortzeko, eta epe bat ere mantziguten eta konpromiso batzuk hartu genituen diru publikoa den urrian noski. Estreinaldia Oian Ederren izan zen, Gasteizko Euskararen etxean, oso polita izan zen, garai hartan aforo edukiera bete egin zen segituan, eta beraz estreinaldia xoragarria izan zen. Hori joan den urteko urrian. Hortik aurrera zenbait emanaldi egin ditugu, handa hemen, ari gara bi formatutan. Formatu bada sortu den pieza performatikoa, antzezlan hori, 45 minutu inguru irauten duena, batzuetan horrela mugitzen ari gara, esate baterako hemen Gasteizen, ikainaren 10ean eta 11ean nahiko ezaguna den nazioarteko festival batean, egongo gara, gauez, gainera, eta kalean, baina hori izango da pieza bakarrik antzezlana. Eta gero mugitzen ari garen beste formatua da, antzezlana gehi solasaldia. Eta solasaldi horretan, horrela egin genuen estreinaldian, eta horrela egin izan dugu beste zenbait tokitan, esate baterako Bizkaiko kampusan ere egon ginen unibertsitatean, zenbait tokitan mugitzen ari gara, zenbait testuinguru diferentetan, solasaldi horretan egiten duguna da, azaldu proiektuaren nondik norakoa edo prozesua edo labur, eta gero gure interesatzen zaigu, pentsamendu kritikoa sustatzea, ez? Hau oso lotuta dago, lehenago aipatzen duen, Txema Ordela kontuan hartuta, kazetaritza, eta ikerkuntza kazetaritzarekin, ez? Gaur egun ere oso pertinente izan daitekena, ez bakarrik komunikabideen ikuspegitik, baizik eta esate baterako fake news, ez? Hoien ikuspegitik ere, ez? Gauzak nola zabaltzen ditugun, bai komunikabidetan, bai herritarrok pertsonok sare sozialen bidez, eta pentsatuko duzunez, horrek erraz ematen du, ez? Izpide eta parte hartzeko, ez? Eta, ja amaitzeko, ezakit zerbait gehiago gehitzea edo kontatzea gustatuko litzaizuken, lehenik eta behin eskerrak, noski, zuei, agertu duzuen interesagatik. Momentuz aurten ere jarraituko dugula proiektu honekin, aurreko galderarekin lotuta eta hori interesgarria da, eta batzutan hori gertatzen da kulturan eta sormenean, ez? Diru publiko bat, ez? Eta hori estimatzeko da noski, hori da kultura politika sustatzea, baina egia da, gero sortzen den produktu edo proiektu horrek irtenbideak izan behar dituela, ez? Eta, batzuetan ez da gertatzen edo zaila da, ez? Orduan, aurten oraindik ere ari gara, ariko gara, momentuz azaroan okerrezpanago badugu bat, antzezlana eta solasaldia Bergaran, beraz, aurten oraindik ere ibiliko gara gustora, bai hemen, bai han, bai Nafarroan, eta aukerari sortuko baliz noski baita Ipar Euskal Herrian ere. Mi esker zuri gurekin hitz egiteagatik eta mamia kolektiboa zer den kontatzeagatik, eta zorte on zuen hurrengo emanaldietan. Ederki mi esker zuei. Agur. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.